Kaixo, asteazkenon, hementxe gare berriro. Bueno, gaurko materiala. Mankuernak, litroia, badakit ez dela deitzen hola, baina nik hola deitzen jar. Eta hola xen geratzen naiz, eta hausen, bale? Esteria txua, esteria ondisa, eta toalla. Ahaztu dijan eri, gero ekarriko, toalla, bale? Bale, formatua. Aurreko egunekoan antzerakua, bale? Beroketatxo bat ingo du diferentia, musikiakin batera, eta gero ingo dira 3 bloke. Bloke bakoitzean, 2 ariketa. Eta progresioan ingo ditugu bai, minik esartzekotak, eta bloke bakoitza 3 aldiz ingo. Bale? Ba, hola xe. Aztega, Magia, toalla txua, bale? Venga, ba, martxan. Ontsa esplikako zu lehenengo ariketia. Lehenengo ariketia ez, lehenengo hasikoa berotzen. Musikiekin batera. Bai? Ba. Venga, hankak batu, eta zabaldu. Venga, alde batera, eta bestera. Hankak atzela, bale? Ba, ba. Segiuz. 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 Vale, gora, hankak, bauz. Segiuz. Segiuz. Vale, normal. Go. Vale, atzera, hankak. Segiuz. Eta aurrera betu, Venga, ba. Segi berdin. Azkena eta beste kaldera. Ba. Segiuz. Eta tokixan. Belauna. Ba. Vale, atzera. Belauna. Atzera berriro. Belauna berriro. Atzera berriro. Eta aurrera mambo. Mambo, Vale, oso ondo. Vale, beretu dut. Musikia geizten dut. Eta lehenengo ariketa.
Lehenengo ariketa izango da, minutu bat korrika, bale? Aurrera eta atzera. Minutu bat, hau kontrolauta, bale? Eta hurrengoa, nitroiakin, ondo sartu eskuetan, bale? Minik esartzeko. Eta, 15, beso batekin ingo. Eta 15, bestiakin. Bale? Bueno, bazten da. Minutu. Baldin bakazue pasillo gehiago hau, ni badaukat, betxo, agur! Bale, baldin badaukue, nik hemen itxen dut. Baina ez nagonian grabatzen, aprobetxau itxen dut dana. Beraz zuek bebai. Bakizue dela minutu bat korrika, bain korrika etxetik. Aurrea tartzera, baina pasillo nadie sinatu zuen, nik hemen L badago ba. L aurrera, L atzera. L aurrera, L atzera. Venga, azken aurrera, eta azken atzera. Vale? Venga, eskumakin. 15. Hurrengo bueltan 15 biharrean, izango dia 10. Vale? Horako beti belaunak pixka flexionuta eta ipurdixa atzera. Uste noiala 7. Venga, 10, honekin. 11. 12. 13. 14. Azkena. 15. Uste ikusten, baina dauketa pietxita zuen atzian, dauketa labia korrika berdina iken. Bat. 2. Honekin, ez da oso komodo, egisa esan, ariketa gutxeko. Zutxik mugidu itxen alde batetik eta bestera. 5. Baina, bueno, dauko unakin itxen dugu. Sortzi. Oie, gaur uste dut esan da bela, beste, bueno, konfinamentua bukatzen danean, beste 2 hilabeteko margena unbiozkoela etxetik lan itxeko. Beraz, olako katxarrokin baldin bazabizte, 10, noi arantxe bertan, bale, 15 dia, beste 5. Erosian duzue pixu bat. 12. 13. 14, satxikonek adibidez, neri behintzat, minitzen dozta esku barruan. Azkena! Orduan, bueno, beti da gondo etxean ukitzia materiala. Minutu bat! Aurrera eta atzera.
Eta honek bukatzen ditugunean, 10 esku batekin, eta ingo ditugu beste 10 bestiakin, bale? Venga, 20 segundu! Hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta azken 10, nahi da benak itxia 15 itxia dauka, Nik 10. Eskatzen dutan da honetan, bale? Cambio. Venga. Bat. Bi. Lau. Bost. Sei. Venga, lau gehiago. Gainera, igotzerakoan asko mugitzen da atzian. Balantzean moduan itxen da. Venga, 3 gehiago. Azkena. Suabe jisterakoan bebai, Eta venga, beste minutu bat, guazen. Honen ostian, beso bakoitzakin 5 elebazio, Eta albera deskantzua pixka. Mintzatu darateko pixkatxo bat. Opa! Venga, 5 segundu. Gabitu, lau. Hiru. Bi. Bat. Azkena. Eta 5. Venga. Bat. Bi. Goxa beti maten du pixkat, Hiru. Lau. 5. Bat. Eta hura beti erran. Nahiz eta egarririk ez eutxi. Bale? Pixkatxo bat, nik tragituak hartzen ditut. Nahikoa. 3. Lau. 5.
Vale. Bueno, hurrengo ariketa. Lurrera goiaz berriro, bale? Bueno, ez egon oinatze benetan, baina, bueno. Bingo dugu. Eta nago lurrian. Eta dauko 2 minutu. Eskua gora, igo, eskuma, eta irten korrika. Bera. Eskua gora. Eskerra. Eta gora. Bale? 2 minutu. Goiaz aldatzen, denbora zuan. Eta hurrengo ariketa izango da. Etzanda. Berluza igo. Jaitxi. 25 aldiz, bale? Bigarren seriean ariketa bingo dugu diferente. Esto bingo gutxi hau. Eta hirugarrenean diferente. Baina gara esplikatu dutzu. Bale? Orduan, azteka lurretik 10 segundutan 2 minutu. 3, 2, 1, ba! Beti eskua gora, lehenengo. Aixa minutu egin dugu, Zue kontrol hau, Ze hankekin zabiltzen itxen. Epa! Ixa ganin dut. Venga! 15 segundu! Azkena! Vale. Etzanda. A ver, beto. Hankak oso pegauta ikur dira. Geixo lantzen da ikur dixa. Hanka geixo duzatuta. Hola lantzen die, bale? Venga. 25. Hiru, goixa mantendu pixkat. 5. Venga, 10.
15. Hogei. Venga, azkenengo 5. Eta jarraixan, lurrera eta korrika, irtetzen dano. 14. Eta 15. Venga, gora. 3, 2, 1, goazen, opa, lurrera. Eta hor bai. Hainbeste egun etxian, Eskuak ez ipinuz aurrian, Vale, buruan parian. Ondo sartu hankia. Eta ondo irten. Venga, beste minutu bat. Beinarik eta bitxen dugu niaina. Hau da zailena, Venga, 35 segundu. Vale. Bera. Eta ingo duguna. Izango da. 30 segunduz. Goixa mantendu. Vale? Geldik. Venga, va. Alik eta goren, Bost, lau, 3, 2, 1, bera, berrin dia dugu, Bost, lau, 3, 2, 1, iepa, gora! 30 segundu! Eta hau bukatutakoan, gora ez, lehen esan du gora eta ni urten disparauta. Etzan da, irten korrika, bale? Etzan da, zutik, aurrera. Ikurdi horre, gora, 10 segundu. 9, 8, gora. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Venga, gora. Gora, eta gero bera. Ba! Daukat, familia xagala, horren zerrauta.
Ni bukatu arte. Eta zuek, familixan entrenatzen dozue, bikotiakin, bakarrik, seme-alabekin, zela? Hau danakin dozue, danakin handozue, Askotan jasotzen dut. Argazkixak, edo bideo txikixak, jendiak itxen. Edo zuen momentua da. Bakarrik. Venga, 20 segundu. Eta berzitzen dozue hau. Goizetan, eguerdixan, atzaldian, gabian, edo ez dozue itxen. Ya está. Vale. Eta goiak berri lurrera. Eta itxen dugu. Lehenengo hankaba eta irian, 15 aldiz, gogora eta bera, eta beste 15, beste antzia goizan. Bale? Nago lurra garbitzen gorre bai, Zaiz gazikintzen dena beste. Gora eskuma, 15. Bat. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10 eta beste 5. Hamalau. Hamabost. Cambio. Esquerra gora. Gora esquerra. Bat. 2. 3. 4. Badakizue kontatzen, jarratxu. Amar. Amairu. Amalau. Eta 15. Ura. Oin, bio, toalla eta mankuernak. Bueno, hemengo horri izango da. Toalla bio, bale? Lehenengo errapa dutena, bakizuen azpin jatela. Orduan, ipiniko hor,
Ja, de paso, garbitxuko lurra, zetxik dago dena guztitxa. Gero garbitzera, Pensau. Vale? Orduan. Hortik, bai? Lurra garbitxu. 15 aldiz, bale? Eta hortik, pasako da mankuernetara, bale? Mankuernak niko izan dago itxila geroko. Bueno, 15 aldiz, bale? 5 segundutan nago izarri baten nik. Beira. Bat, bi, hiru, hamaika, hamairu, hamabi, hamalau, 15. Ikusten duzue aurrera eramaterakoan ez dutela labantzen, punta jarri, eta jaso pixka gora. Bale? Bezuekin, betik, luze goraino. Bale? Bueno, orain gut, bale? 15 bakoitzakin. Bai? Bat, kambio. Eta bat. Bi. Eta bi. Venga, 15, Bost. Gero beste modu baten ingo, Bederatzi. Hamar. Hamalau. Eta 15. Eta lurrera berriro. Ba. Bost. Hamar. Hamalau. Bale. Musikiakin batera. Bale, mankuernak.
Bueno, eskerreko onkiak, aurrera, puma pixetatzian, bale? Bat hemen apoiauta, luze, atzera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, hamabost, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, anatzian, segundutxo bat mantendu da, Venga, hamairu, hamalau, hamabost, cambio. Eta bueno, hau sekula zotzuet, baina, hoi hau, Hola, baina beti zapatilla komoduak, Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, bederatzi, hamar, eta kirola itxiakin batera, oso importantzia bai, garbi jatia sano, Hamalau, hamabost. Venga, azkeneko vamos. Venga, voy a ir a algo. Guazen bat. Txuen, Hor, labandu txan ez da izaitxi. Bat. Bi. Hiru. Lau, bakoitza bere ritmora. Bost. Hamar. Hamaika. Hamalau. Eta hamabost. Mankuernak. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Hamabost, Venga, hamar. Azkenengo bostak. Eta hamabost.
Blokeak bukatu ditugu, baina ez du bukatzen hemen. Azkenengo ariketia. Ura eran. Aurreko niminuan, plantxa ukolonduakin. Gaur ingo dugu plantxa ukolonduakin eta besua gora, bale? 30 segundu ingo ditugu, Agarra hemen ikusia dute. Aztenga 15 segundu barru, Bale? Zinago eserrixan zue. Gertu dago, 5 segundutan. 3, 2, 1. Eta gora eskua. Venga, 15 segundu bakarrik. Bost. Vale. Cambio. Guazen, gora. Venga, más segundo. Bi, bat. Vale. Eta berri ditzen dugu, Alternazio pixkat. 10 segundutan. Bost. 3, 2, 1, gora. Azkenengoa dago, eta beste galdekua. Amago segundo. Amar. Bost. Vale. Geixo kostako batzu alde bat bestea baino, ezta? Bai. Venga, 3 segundutan gora. Gora. Azkenak utzi. Bost segundu bakarrik. Listo. Bueno. Gaurko saioa bai bukatu da. Eskerrik asko horregotiarren, Hurrengora arte.